Iepa lagunok eta ongi etorri Gamerauntxea telebistara, bideo-jokoen telebistara. Gure 9. atala da hau eta beti bezala berriekin hasiko gera, oraintxe bertan. GTV-ko atal batean jardun genuen Rocket League joko bikainari buruz multijokalaria den autoen joko hau, eta orain jakin dugu abenduan DLC berri bat kaleratuko dutela Mad Max munduarekin zerikusia duena. DLC honetan bi autoz gain, estadio berri bat lortuko dugu Wasteland deiturikoa eta badirudi bere arau propioak izango dituela, eta ideia oso interesgarria da. Mad Max ikaragarri gustatzen zaiten unibertsoa da, eta beraz, zain nagoea noiz aterako den hau, 4 euroko prezioa izango du, eta esan bezala abenduan aterako da. Assassin's Creed, Warcraft, The Witcher, Tomb Raider, hainbat jokoren pelikulari buruz jardun dugu azkenaldian, baina orain beste bat egingo dutela jakin dugu, eta hau Tetris da. Ez da Pixels 2 antzeko bat izango, eta ez da ineroa izango dirudienez, biografi kutsu bat izango baitu, eta Tetrisen sorkuntza prozesuari buruz jardungo digute pelikulantan. Haren garapen prozesuari buruzkoa izango da pelikula, eta hortaz bideojoko zale guztiontzat oso interesgarria dirudi. Belaunaldi honetan atzerapenak eguneroko kontua dira, eta gaurkoan Deus Ex berriari tokatu zaio. Mankind Divided deituriko jokoa 6 hilabete atzeratuko da, 6 hilabete, eta azkenean abuztuan aterako da, 2016ko abuztuan. Duela gutxi Nintendo Directoa izan genuen, lehen aiguat azendu zenetik, eta haren falta somatu genuen arren, ez genituen berrikuntzak faltan mota. Hainbat gauza berri aurkeztu zituzten, eta jarraian aipatuko ditugu garrantzitsuenak. Espero genuen bezala, oraingoan etzen jardun Nintendo NX, Wii Uren urrengo kontsola izango dena, edo mugikorretako jokoi buruz, dena Wii U eta 3DS kontsoletarako geratu baitzen. Besteak beste, Splatoonerako eduki gehiago doan, Zeldaren Twilight Princessen HD bertsioa, eta amiibo gehiago ikusi ahal izan genituen. Gainera, bi Dragon Quest joko berri ikusi ahal izan genituen 3DS-erako, eta Star Fox Zero eta Fire Emblem Fates jokoetarako kaleratze data jakin genituen. Lehena, apirilaren 22an helduko da dendetara, eta bigarren aldiz, otsailaren 19an. Retozaleek ere izan dute euren Nintendo dosia, orain esan baitigute lehen belaunaldiko Pokemonak berriro kaleratuko dituztela. 3DS-erako egongo dira eskuragarri, Pokemonen lehen belaunaldia, Game Boyeko belaunaldi zahar hori. Orain galdera da urdina, gorria edo horia. Abenduaren 3an ospatuko dira The Game Awards, eta hauek dira bideojokoen munduko Oskarrak, nolabait esateko. Hainbat sari banatuko dira, baina noski garrantzitsuena urteko joko onenari saria izango da. Eta aurten nominatuak Bloodborne, Fallout 4, Metal Gear Solid, Super Mario Maker eta The Witcher 3 daude. Horietako bakarrak lortuko du sari handia, eta zein gaudea zein izango den. Aurten gainera hainbat kategoriatan publikoak bozkatu ahal izango du zein nahi duen izatea garaile, eta horietako garrantzitsuena eSports onenari saria izango da. Kategoria honetan nominatuta daude Call of Duty Advanced Warfare, Counter-Strike Global Offensive, Dota 2, Hearthstone eta League of Legends. Zein uste dezue dela eSportsetarako joko onena? Berriekin amaitzeko esan beharra dago EAk dioela mundu irekiko jokoak egiten hasi nahi duela. Noski ez dituzte beraien ohiko saga alde batera utziko, baina bai hasi nahi duela beraiek adibidetzat jarri dituzten GTA eta Assassin's Creed bezalako jokoak egiten. Ez daki guztera atera daiteken hortik, baina egia esan zain gaude, ea nolako jokoak aurkeztuko dituzten hemendik aurrera. Behar bada datorren E3an izango dugu honen berri. Eta beti bezala analisi batekin bukatuko dugu, aste honetan ere Indie Totemek eskainia dena. Indie Totem indie jokoi merezi duten atentzioa eskaintzeko sorturiko plataforma digital euskalduna da. Eta bilagaitzazu sare sozialetan bideojokoen munduko hainbat eduki ikusi ahal izateko, baita hainbat zozketetan parte hartzeko ere. Aste honetan The Talos Principle buruz jardungo dugu, joko bitxia dena, lehen pertsona jolastuko dugun puzzle jokoa da, eta egia esan oso interesgarria egin zait, naiz eta oraindik ez dudan gehiegi ulertu. Lehenik argirago konparazioa eta Portalekin alderatuko dugu. Ze biek estilo nahiko antzekoa daukate puzzleen egiturari dagokionez, noski, The Talos Principle ez da Portalekin jolasten, baina bai duela halako kutsu bat, maila individualak nola dauden antolatuta eta bar. Dena den, joko honek ez dauka Portalen umore bera, horren trukean filosofia daukalarik. Bai, arraroa da hau esatea, baina joko honekin filosofiatzen arituko gara. Zer da gizakia izatea? Zein da muga errobot eta gizakien artean? Zer da biztirik egotea? Halako galderekin gure burua berotu egingo da jolasten dugunean.
Baina lasai burua ez zaizuela gehiegi nekatuko puzleak ez direlako bereziki zailak, eta era nahiko lasaian jolastu ahal izango ditugulako. Honekin ez dut esan nahi errazegiak direnik, baina ez dira hainbat ordua ataskatuta botatzeko modukoak. Puzleen helburua giltzak lortzea da glifo antzeko batzuk direnak, eta hauek gune berriak irekiko dituzte mundu handi honetan. Dorre erraldoi batera aurkituko dugu gure bidean, hainbat galdera erantzungo dizkigunak, baina ez da hain erraza izango bertan sartzea. Testu asko daude, ingurunea eta historia deskribatzen dituztenak, eta hauek antolatzeko era asko gustatu zait. Datu base antzeko bat izango baitugu eskuragarri, eta guk komandoak tekleatzen irakurri ahal izango ditugu testu zati horiek. Oso interesgarriak dira hauek, eta nahiz eta asko eta luzeak izan, gomendatuko nizueke irakurtzen pasatzea denboratxo bat. The Talos Principle Steam eta PlayStation 4erako dago eskuragarri, eta 20 euroko prezioa izaten du, nahiz eta askotan egoten den merketua, eta nik 6-7 euro inguruan erosi nuen. Prezio horretan guztiz gomendagarria da, eta denei esango nizueke lortzeko, buruari buelta batzuk emateko besterik ez bada ere. Eta honekin bai, hemen bukatzen da Game Irauntxia telebistako 9. atalau. Datorren astean 10. izango dugu, beraz, arpidetu zaitezte, eta gainera bideoa gustatu bazaizue, utzi like bat, eta ez bazaizue gustatu azaldu iruzkinetan zer aldatuko zenuketen, hobetzen joango garelako. Beste bat arte lagunok. Kaixo lagunok hemen gaude oraingo honetan Euskararen etxean, hona gatoz Gemerauntxiko hitzaldira egitera. Eta, ea zeran eramaten dugun goiza, espero dugu jende asko egotea. Han pixka bat txapa soltago egingo dugu eta gero Super Tux eta Minecraft prest ditugu minijokak eta gauzak egiteko. Beraz, besterik gabe ez gara gehiago atzeratuko eta barrora sartuko gara. Orain arte! Azkenean, atera gara ja, txapa guztia eman ostean. Espero genuen baino jende gehiago izan dugu. Txapa motxa eta harineketan hasi gara jolasten hor Minecraftean gora bera, minijokoekin, oso gustora, ondo pasatu egin dugu, eta orain ja, etxera jatera, badera garaia jateko garaia, hor gure goze barra hori ja jaisten doa. Eta besterik gabe, bagoaz, espero dugu hurrengokan ikustean. Agur!